Nafarroan 214 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean 40 persona daude zainketa bereziko unitatean. Greba hasteko ordu gutxi falta zirenean greba batzordeari informatu gabe egindako bileran Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalarekin garbiketaren aurre akordioa lortu dute. LAB eta ELAK azken orduko mugimendu hori kritikatu dute. Nafarroko gobernuak 50 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu Iruña herria berrikuntzaren eta prestakuntzaren gune bihurtzeko. Iruñako udalak ekainetik aintzinera San Pedro multzoko 10 udaletxe bizitza gehiago berrituko ditu. Aralarko Aingeruak ohiko bisitaldia egin du Iruñako udalera. 1937an etxalatzen hil zituzten 2 lagunen gorpuzkiak identifikatu dira. Hasi da DNA 11 herritan ospatuko den Nafarroko dantza garaikidearen programa. Martxo osoa hilabete idorra izan zen eta ohiko tenperaturak erregistratu ziren. Nafarroan 11 aukera turismo kanpainan foru komunitateko txokoak sustatzeko 380 bideo egin dituzte herritarrek. Nafarroko artxiboak Felipe Gorriti musikaria gogoratu du bere heriotzaren 125. urteurrenean. Ipuinak, magia eta askoz gehiago Tormeseko Itxumutila liburuaren mundu egunean Kondestable Zibiboxan larunbatean eguerdiko 12:00. Aurrendako eta familiendako antzerkia Ilargiaren atzean liburuaren mundu egunean Iturramako Zibiboxean larunbatean arratsaldeko 6:00. Asteartean 214 koronavirus kasu berria azaleratu dira, aintzineko egunean baino 46 kasu gehiago. 2655 PCR eta antigeno testak egin ondoren, 8%-batak eman dute positiboa. Azken 14 egunez, 100.000 biztanleko 425 kasu ematen ari dira, bataz besteko estatuko zifra handienak. Une honetan 200 lagun ingresatuta daude eta hauetarik 40 persona zainketa bereziko unitatean daude. Osasun adituak espero dute aste honetan hazkundearen abiadura baretzea. Azken egunean 11 kasu azaleratu dira Burlata eta Etxarriaren atzen, jarraian Tutera eta Buztintxuri 10 kasurekin, 9 kasurekin Sanduzelaia auzoa eta Txantrea, 8 kasurekin Vilafranca eta Barañain, eta Amaiur herrian 7 positiborekin. Bestetik azken 24 orduotan 20 ikasle sartu dira konfinamenduan, guztien artean 0,03 bizikidetza talde egonkorrei dagokionez, ikastetxe bateko ikasgelako kideak daude bakartuta. Azken orduotan bakartuta geratu direnak Iruñako La Compasión Eskolapios ikastetxeko lehen hezkuntzako 2. mailako 20 ikasle dira. Aipatzeko ere Arbizu Etxarriaranaz, Lodosa eta Alesbes udalerriak istea onartu dutela eta dagoeneko konfinatuta zauden Milagro, Kadreita eta Argedasi batu guztira, 19.000 nafarrek ezin izango dute euren herritik irten justifikatutako arrazoiengatik izan ezik. 4 herri hoietarako murrizketa apirilak 15-an 12 sartuko da indarrean eta 2 asteko iraupena izango du apirilaren 29 arte egun hori barne. Une horretan, herri hoietan dagoen egoera epidemiologikoaren arabera luzatzeko edo aldatzeko aukera izango da. Aipatzekoak dira herri hauetako datuak. 1000 biztanle inguru dituen Arbizuko udalerrian azken 14 egunetako intzidentzia metatua 100.000 biztanleko 3.621 kasukoa izan da. Eta aurreko 7 egunetako intzidentzia 1.515 kasukoa izan da. Etxarriaran atzen 2.500 biztanlerekin azken 14 egunetakoa 2.158 kasukoa izan da eta aurreko 7 egunetakoa 1.710koa. Lodosa herrian 4.800 biztanlerekin azken 14 egunetakoa 2.056 kasukoa da eta aurreko 7 egunetakoa 1.178koa. Azkenik, Alesbesen 2.900 biztanle ingururekin azken 14 egunetakoa 1.017 kasukoa, aurreko 7 egunetako intzidentzia berbera.
ELA eta LAB sindikatuek kritikatu dute Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta patronalak garbiketa sektoreko hitzarmenerako lortutako aurre akordioa. Zeinaren ondorioz bertan bera geratu den egitekoa zen greba. Haien iritziz akordioak ez du lortu nahi zen helburuetako bat ere betetzen. Greba bertan bera gelditu arren kalera atera dira protesta egitera. Halere UGT sindikatuak akordioa defendatu du ona dela eta negoziazio mahaira eraman zituzten aldarrikapenak betetzen dituela iritzi dio. LAB sindikatuak ohar baten bidez kritikatu du greba hasi baino ordu gutxi batzuk lehenago Comisiones sindikatuak greba batzordeari ezkutaturik deituriko negoziazio bilera batean Comisiones Obreras eta UGTek patronalarekin akordioa lortu izana. LABen iritziz akordio honek ez du grebaren helburuetako bat ere betetzen, sektoreko soldata arrakala eta prekaritatea betikotzen ditu eta malgutasun handiagoa sartzen du, ordu osagarriak legezko gehienezko kopurua zabaldu. Hori dela eta sindikatu abertzaleak dei egin die garbiketa sektoreko langile guztiei. Hasitako borroka zabaltzeko eta Comisiones Obreras eta UGTek gaur egun ez duten gehiengo sindikala zabaltzen jarraitzeko. Bestetik, ELA sindikatuak kritikatu egin du Comisionesek garbiketa greba hasi bezperan bertan bera uztea erabaki izana. Patronalari alde bakarreko hitzarmen proposamen bat aurkezteko deituz gainerako sindikatuak kontutan hartu gabe. ELAk oso negatibotzaio du Comisiones Obrerasen erabateko desleialtasuna. ELA sindikatuaren iritziz akordio honen bidez Comisiones Obreras eta UGTek uko egin diote sindikatuek negoziazioan defendatu duten guztiari, sektorearen egiturazko arazoi aurre egiteko. Horrez gain, honek garbiketa lanari balioa emateari uko egitea ere badakar, baina sektore hori funtsezkoa dela frogatu da eta hori gabe oinarrizko zerbitzek ezingo lukete funtzionatu. Pues hemen gaude, konbenioa sinatu zutelako atzo, eta saldu gaituzte langile guztiak. Atzo, aurre akordio lotxagarri bat sinatu zen, ez genuen espero, ez genuen batere espero, izan ere ordu gutxi falta ziren garbiketa greba hasteko, izan ere etengabe iristen ari ziren bata bestearen atzetik atxikimendua grebara, baziren Kitxe bezalako enpresak, Papelera de Zangotza bezalako enpresak, Barrankesa bezalako enpresak, baziren Leclerc bezalako enpresak, langile guztia grebara jo behar zutela, garbiketako greba arrakastatsua guztiz izan behar zen, eta horregatik arratsaldean indartsu joan ginen negoziaketara. Baina, antza denez, Comisiones Obreras, greba komitean parte hartzen zuen Comisiones Obreras, gainontzeko sindikatuen bizkarretan bilera bat adostu zuen patronalarekin. Bilera bat adosteaz gain, aurre akordio bat adostu zuen patronalarekin. Greba guztiz salduz. Atzo, Comisiones eta UGT lortutako akordioa ezer gutxitan hobetzen du patronalaren hasierako eskaintza. Beraz, hau guztiz salagarria da. Honekin batera, hemen bukatzen dugu manifestazioa, salatu nahi bai dugu Nafar gobernuak markatutako zerbitzu minimoak. Atzo, etengabe egunean zehar, iristen ari ziren zerbitzu minimoak bata bestearen atzetik Nafar gobernua dekretatuta 100% ia eraikin guztitan. Salatu nahi dugu Txibiteren gobernua markatu dituen zerbitzu minimoa. Nafar gobernuaren jarrera guztiz larria da, oso larria da, izan ere, beraiek azpikontratatzen duten patronala etzen atzo arratsaldean bilerara hurbildu. Nafar gobernua indartu zuen patronalaren jarrera bere zerbitzu minimoekin. Eta guk esaten dugu garbitzaileok eskubidea dugula greba egiteko. Txibite, eskubidea dugu greba egiteko. Azkenik,
Bueno, animatu nahi zaituztegu, kideak esan duten bezala, borroka honetan jarraitzeko, lanzentru, ehundaka lanzentrutara iritsi gara, gure reivindikazioak, soldata arrakalaren aurkakoak, jardunaldi partzaren aurkakoak, ehundaka lanzentrutara iritsi dira, zabaldu dira, mila esker egin duzuen lan guztiangatik, eta jarraitu dezazuen borrokan, urrengo borroka batzuk enpresetan pizteko eta baita ere urrengo hitzarmena irabaziko dugulako. Animo eta animo borrokara! Aurrera! Venimos aquí a esta novena etapa de nuestra gira por Navarra. Cerramos en la capital de nuestra comunidad. Berrikuntza eta prestakuntza dira Nafarroko gobernuak Iruñan eta Iruñ herrian egin nahi dituen inbertsioen zati handi bat. 50 milioi euro baino gehiago bideratuko dira horretarako. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak 30 bat alkaterekin egindako bileran adierazi duenez. Eskualdeko udal ordezkari guztiak eta bailaretako ordezkari gehienak bertaratu dira topaketara. Iruña berrikuntzaren hiriburu bilakatzeko helburuarekin foru gobernuak 23 milioi inguruko inbertsio egingo du 2022 urtera bitarte. Nafarroko berrikuntzaren sistema sinai jarduera eta lankidetzako proiektua finantzatzearren. Era horretan, hainbat laguntza lerro erabiliko ditu proiektuak garatu eta bikaintasuna eta talentua bultzatzeko. Gehienak Iruña eta Iruñ herrikoak izango dira. Sinai osatzen duten 23 zentroetatik 15 bai daude bertan, batez ere automozioarekin, berriztagarriekin, nekazaritzako elikagaiekin eta osasunarekin loturikoak. Hain zuzen ere azken arlo horretan egingo du Nafarroako urte hauetako apusturik nagusiena, hau da osasun zientzia fakultate berria eraikitzea bertan medikuntza, erizaintza eta psikologiako graduak eskaintzeko. Guztira, 34 milioi 900.000 euro aurrikusi dituzte eta osasun berrikuntzaren nodoa indartzeko balioko dute, Txibite lehendakariak zehaztu duenez. Dagoeneko 2 ikerketa zentro eta erreferentziazko 2 ospital daude bertan eta orain 2 fakultate berri izango dira. 2024 urteari begira, oraingoz aurten 2.700.000 euro erabiliko dira Nafarroko Unibertsitate Publikoko osasun prestakuntzako erreferentzia puntu hori abian jartzeko. Horri beste 2.100.000 euro gehitu behar zaizkio, Nasertiken kokatutako eta jada inauguratutako sekuentziako masiboko zentrorako eta superkonputazioko azpigituratarako. Unibertsitate aurreko mailetan hainbat inbertsio egingo dira herri ezberdinetako hezkuntza azpiegiturak hobetzeko. Aurreikusitako zenbatekoa 22 milioi eurotik gorakoa izango da datozen urteetan. Zenbateko horren zati handi bat, 10 milioi euro Lezkairuko auzoko ikastetxe publiko berria eraikitzeko erabiliko da. Hirigintza garapen horrek egun ez baitu hezkuntza azpiegiturarik. Halaber, aurtengo ikasturtean, Sarringuren 2. hezkuntza institutuaren handitzen lanak funtzionamenduan sartzea aurreikusten da. Horretarako, 6 milioi euro jarriko dira. Era berean, Iruñako Iturrama 2. hezkuntza institutuan eta Barañaingo Alaitz 2. hezkuntza institutuan handitzen lanak egingo dira 450.000 eta 754.000 euroren truke urren ez urren. 2 kasutan obrak ikasturte honetan egiten ari dira. Iruñ herriko obra nagusia 121 errepidea 2+1 bide bilakatzea izango da. Horretarako oraingoz 18 milioi 900.000 euroko inbertsio egingo da lehen 2 zatitan eta horren zati handiena estatuko aurrekontu orokorren kontura finantzatuko da. Esate baterako Ezkaba eta Olabe arteko lanak jada hasita daude eta 8 milioiko kostua izango dute. Olabe eta Lantzarteko obra berriz laizter hasiko dituzte eta 10 milioi 800.000 euroko inbertsio eskatuko dute. Obra horri esker kontrako prestatu 3. erreiaren bidez modu horretan arinago izatiaz gain bide segurtasuna areagotuko da eta aldi berean inguruko bidekiko elkarguneak berrantolatu eta hobetuko dira.
Bueno, tenemos esta reunión con todos los alcaldes y alcaldesas de la comarca de Pamplona y con el alcalde de nuestra capital, como digo, bueno, pues para contar todas esas inversiones. En la Concejalía de Servicios Sociales somos plenamente conscientes de que esta dificultad supone... Iruñeko udalak aurten Arrotxapeako San Pedro multzoko etxe bizitzak berritzen jarraituko du. Helburu sozialetara bideratzeko, hala nola etxe bizitza premiako, egoeretarako eta gazte alokairurako. Ekainetik aintzinera 10 etxe bizitza birgaituko dira. 516.967 euroko inbertsioarekin, eta gauzatzeko epea 4 hilabetekoa izanen da. 2015 geroztik, 160 udaletxe bizitza berritu dira, hoietatik 78 San Pedro multzoan. Bazterketa arriskuan dauden 158 famili edo lagunei udaletxe bizitza bat esleitu zaie, aterpe larrialdietarako ordenantzari jarraikiz. Gizarte zerbitzuetako komunitate ekintza eta kirol zinegotzi ordezkaria Maria Caballerok azaldu duen jarduketa horrek lortu nahi du alde batetik udal ondasunak egoki mantentzea eta bestetik udaletxe bizitza hoien hartzaile diren personen bizi baldintzak hobetzea. Izan ere, birgaitu ondoren, pisuak etxe bizitza bulegoan txertatuko dira. 2016an onetsitako aterpe premia dutenek udaletxe bizitzak eskuratu eta erabiltzeko udal ordenantzaren irizpide eta baremoekin bat esleituak izan alizateko. Halaber, proposatuko da etxe bizitza batzuk beste helburu sozialetara edo gazte alokairura bideratzea. Ordenantza horrekin bat dagoeneko 158 etxe bizitza esleitu dira eta gaur egun beste 9 etxe bizitza ematea izapidetzen ari dira. 2015 geroztik Iruñeko udalak guztira 160 udaletxe bizitza birgaitu ditu, proiektu estrategiko eta obretako alorrak lizitatutako jarduketen bidez. Hoietatik 78 San Pedro multzoan bertan daude eta 92 hiriko gainerako tokitan. Hala nola Buztintxuriko Santa Lucia pasealekuan, Sanduzelaiko Sandua pasealekuan, Aldezarreko Jarauta kalean eta Arrotxapeako Joakin Behuntza, Garde eta Nazario Karrikiri kaletan. Propiedad del ayuntamiento que se alquilan una vez rehabilitadas a las familias que están en situación de vulnerabilidad social. Aralargo aingeruak bisitaldia egin zuen atzo arratsaldean Iruñeko udalean. 5 erdiak aldera heldu da Irudia udaletxe plazara Mikel Garziaindia, Aralarko San Miguel Santutekiko kapilau errektoreak eramanda. Bertan, udaletxeko atean, Irudia eta eramaila jaso dituzte Enrique Maia Iruñako alkatea udalbatzako zenbait kidek eta Cesar Magaña San Zernin Elizako kapilau parrokoak. Hasierako agurraren ondotik prozesioan joan dira udaletxeko harrera aretora. Aralarko aingeruaren irudia ospakizun txiki baten buru izan da aretoan bertan dagoen kaperako aldarean. Nafarroko gobernuak Urbikaingo Obian Etxalazko Jaurerrian hildako 2 personen gorpuzkiak identifikatzea lortu du. Hoiek 2019ko udan desobiratu zituzten Nafarroko Memoriaren Institutuak Nasertiken laborategiarekin lankidetzan sustatutako DNA banku publikoari esker. Joaquin Arroyo Alfaro eta Tomas Salinas Behorlegi dira hildakoak. 1937ko martxoaren 9 Iruñako probintzia espetxetik atera ondoren hil zituzten. Orain arte uste zen Joaquin Arroyo Etxaurin hil zutela eta Tomas Salinas Ororbian. Etxalaz eta Etxauriren arteko hurbiltasun fonetikoak lekukotasunaren ahozko transmisioa nahastea eragin zezaken. Etxalazen 10 gorpu atera zituzten 2 hilobitan, 6 2018ko irailan eta 4 2019ko uztaian. Ezurren profil genetikoak senidek DNA bankura ekarritako lagin guztiekin alderatu ondoren ez da ezagutzen gainerakoen nortasuna. Baztertu eginda 1937ko martxoaren 9 edo data hurbiletan erahildakoetako bakar bati ere ez dagozkiola DNA lagina dutenak behintzat.
Azken identifikazio genetikoak erakutsi dute batzutan biktimak uste ez zen leku batean hil eta lurperatu zituztela. Hori dela eta DNA lagina aurkeztu ez duten senitartekoei Memoriaren Nafarroko Institutuarekin harremanetan jartzeko deia egin dien Nafarroko gobernuak. Hori baita identifikazio berriak lortzeko aurretiazko eta funtsesko urratsa. Ildo horretan gobernuak senitartekoen eta memorialisten elkartek eta kasu honetan AFAUNA 36 elkartek ematen duten laguntza eskertu du. Dantza garaikideko 8 konpainia 4 egonaldi 9 erakusketa, bitartekaritza ekintzak eta bestelako ekitaldiek osatuko dute Nafarroko 11 herritan ospatuko den Nafarroko dantza garaikidearen programa. DNA 2021, kulturako zuzendaritza nagusiak, Bianako Printzia Fundazioak eta Baluarte Fundazioak antolatuta. Ostiraletik hilak 16 aurrera datorren irailera arte luzatuko den bere garapenerako hautatutako eszenatokiak dira Zizur Nagusia, Tafalla, Alsasu, Ribaforada, Zangoza, Antsoain, Atarrabia, Berriozar, Noain, Agoiz eta Lizarra. Guztiak ere Nafarroko antzokien sareko kideak zeinetako udalek jaialdian parte hartuko duten. Ignacia Pestegia Bianako Printziaren erakundea kultur zuzendari orokorrak Sebastian Marko, Noaineko alkateak eta Marisol Martínez, Kaspe Kultura eta Kirol Departamentuko programa artistikoen sekzioko buruak aurkeztu dituzte edizionen xehetasun guztiak Noaingo kulturgunean. DNA programa artistikoaren helburua da foru komunitatearen lurralde osoan dantza garaikidearen eta mugimenduaren arteak sustatzea, zeinek sorkuntza eta ikerketa egonaldiak defendatzen dituen sektorearen koexioa lantzeko eta hauek jendearengana hurbiltzeko. Horrela edizionek dantza arloko profesionalei aukera eskaintzen die 4 astetan zehar sorkuntza eta ikerketa egonaldia garatzeko, Nafarroko antzokien sareko esparruetan. Bere egonaldian zehar duten protagonismoa lagun Alaber udalerri bakoitzeko ikusleekin bitartekotza jarduera garatuko dituzte, hausnarketa topaketak partekatuz. Bertzalde iazko egonaldietako konpainia, parte hartzaileek bere lanaren frutua 8 emanaldietan erakutsiko dute, aipatu sareko beste hainbat esparrutan horrez gain bitarteko jarduerak garatuz. Gainera programazioa osatu egingo da dantzak lurraldearekin duen konexioa sendotzera bideratutako jarduerekin lankidetzan jardunez, Nafarroan dantza garaikidea eta mugimenduaren arteak baloratzeko helburu komunaren alde jarduten diren erakundekin eta pertsonekin. Pasaden martxoa oso hilabete idorra izan zen eta hilabete horretan ohikoak diren tenperaturak erregistratu ziren. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentoak hilero egiten duen iruzkin meteorologikoan jaso denez prezipitazio eskasiaren ondorioz urtegien edukiera 89%tik 181% jaitsi zen. Foru gobernuak aste zainduan bertako turismoa sustatzeko egindako Nafarroan 11 aukera kanpaina igande honetan itxi da erabiltzaileen parte hartzen nabarmenarekin. 380 bideo jaso dira lehiaketaren kategoria ezberdinetan. Guztien artean 5 sari banatu dira. Jasotako bideoen artean aipagarria outdoor kirola, aire zabaleko aktibitateak eta paisaiak zehazki 40%
arlo honetako bideoak izan dira. Landa turismoaren gaineko bideoak 28%, famili turismoko gaiakoak 18%, gastronomiari buruz 9% eta Doneiako bidearen gaiarekin 5%. Parte hartzailei dagokionez 40% emakumeak izan dira eta 40% gizonezkoak. Adin tarteari erreparatuz 31%, 30-40 adin tartekoak izan dira, 40-50 adin tartekoa berriz 27% eta 13% 20 eta 30 adin tartekoak. Parte hartzailei gehienak mugikorretatik bidali dute, denetara 76%ak zehazki. Nafarroko errege artxibo nagusiak Felipe Gorriti musikari nafarraren irudiarekin lotuta gordetzen dituen dokumentu batzuk jendaurrean erakutsi ditu apirileko mikroerakusketa batean. Haren heriotzaren 125. urteurrena betetzen denean. Zehazki Miserere, Viejo eta Pasodoble bat bezalako bere eskuz idatzitako partiturak daude ikusgai. Ipuinak, magia eta askoz gehiago Tormeseko Itxumutila liburuaren mundu egunean Contestable CB-Boxan, larunbatean eguerdiko 12:00. Tea en la azoteak modu divertigarri argi eta originalean kontatzen du literatur klasikonen personaia nagusiaren bizitza, aldi berean beste narrazio batzuetako personaiak agertuta, hala nola Dulzinea, Tobosokoa, Txanagorritxu, Sherlock Holmes eta Harry Potter. Kontakizunaren lagungarria artistak sortutako eta oihalean pintatutako hainbat objektu eta panpina agertuko dira. Mahatsak, sagua, kutxak, Harry Potterren ikusezintasunaren kapa, Txanogorritxoa agertuko dira. Haurrendako eta familiendako antzerkia ilargiaren atzean liburuaren mundu egunean Iturramako CB-Boxean. Arratsaldeko 6:00. Ilazki bere ama Grazianarekin bizi den 9 urteko haur bada, Graziana hitzen sorgina da. Herriko bizilagunek kontatzen dizkioten historia korapilatuz artilezko alkandorak txaketa galtzerdiak ehuntzen ditu. Ilazkiaren grina egurra lantzea da, horregatik bakarrik ematen duen denbora luzea egur zatiak zizelkatzen ematen du. Urtero San Juan gaua iristen denean, ilazkik ezinezko desio bera eskatzen du, ahizpa bat eduki nahiko luke denbora elkarrekin pasatu eta elkarrekin jolasteko. Ilazkiren desioa betetzear dago ilargiaren laguntzari eta basoko iratxoi esker. Grazianak basoaren erdian munduan bakarrik geratu den 7 urteko neskato bat topatu du. Ilaldu izena eta ahizpa, ama eta famili baten beharra du.